egunerokoan? Euskera. Eta noiz, zenbat eta norekin egiten duzu? Ba, egiten dut bai etxean, ama hizkuntza dugu, etxekook euskera, eta baita lankidekin. Jaurlaritzan ere, gobernu bilerak euskeraz egiten ditugu. Euskeraz hitz egiteko jariotasuna ez duenak gazteleraz egiten du, baina gure erantzunak, besteon erantzunak euskeraz izaten dira, eta arrunta izaten da euskera erabiltzea, eta nire lankide zuzenekin ere euskeraz hitz egiten dut gehien bat. Gertatu zaizu kalera joan eta taberna batian, denda batian, euskera egin eta besteak ez jakite euskera? Bai, askotan. Dendariari, dendariaren gana aurreratu eta euskeraz eskatu. Eta ba, betikoa entzun, perdone, me puede hablar en castellano, erantzutea, ba, bai, gertatu egin zait, bai. Gero eta gutxiago, baina gertatzen da, bai, zoritxarrez. Euskarazko zer edabide irakurri ikusi edo entzuten duzu? Ba, ez da zuei ematen dizudalako elkarrizketa, baina berria. Alde batetik arlo publikoan EITB, bai Euskadi Irratia eta baita Euskal Telebista, gaur egun batez ere albisteak eta albistegiak entzuten ditut, eta eremu pribatuan berria. Ez dauka eta beste tokizko diren edabideak irakurtzeko aukerarik. Zein da zure saio lan gustukoena? Ba, albistegiak. Eta, bai, albistegiak. Ez dauka da beste, behira, duela urte bat eta erdi, nahiko ohituak ginen etxean ikustera Euskal Telebistan gutarrak. Baina zen justu albistegiaren atzetik azetorren kontua, eta bai. Langabeziari lotuta, baduzu gertu langabezian dagoen horbait? Bai, etxean. Zer esaten diozu lana ez duena? Bi pertsona etxean. Eta zer esaten diozu? Saiatu daitezela, saiatu daitezela, ez bakarrika ikasi, pentsa dezatela ere ekintzailetzan zer egin dezaketen, eta naiz eta aukera sumeak izan eskuartean, aukera guztiak aprobetxatu egin behar direla. Garraio publikoa erabiltzen duzu? Bai, bai, normalean, bueno, gure bizitza egoera honetan gehien erabiltzen dudan garraio publiko bezala tranbia, da, hiri buruetan. Azkeneko aldiz erabiltzen duna? Ba, joan den astean, bai. Sare sozialetan erabiltzen duzu baten bat, sare sozialik, zein duzu gustukoen? Facebook erabiltzen dut, gehien bat Facebook erabiltzekotan. Zuk idazten dituzu, zure kontuetan? Batzutan bai, banatuta daukat, baina batzutan bai, bai, saiatzen naiz. Denbora librean, erosketak zuk egin behar badituzu, non egiten dituzu? Herrian, Durango. Beti etxeko jakin bateko produktuak erosten dituzu edo zeren arabera erosten duzu? Ez nahiko arrunta gara horretan eta etxeko erosketa jakinak izaten dira. Jai egunak zertarako dira? Jai egiteko, erosketak egiteko aprobetxaten dituzu, beste zerbaiterako? Hore, alizan eskero, baita mendian zehar ibiltzeko eta, bueno, irakurri egin alizateko eta erosketarik egin behar baldin bada, baita, bai. Momentu honetan, ze liburu ari zara irakurtzen? Momentu honetan, bueno, mai gainean daukat historian zehar izan diran gertakizun nagusienen bilduma bat, baina uda honetan irakurri dutu eta Nevadako egunak, bestetik El León de Damasco eta hirugarrena Julian Navarroren Dime quién soy yo. Hau galdetu behar dizut, Artur Masen memoriak irakurriko dituzu? Ba, ez dauka eta memoria eta ez behira, ez naiz ni memoria zalea. Zure uste zein izan beharko luke Euskal Herriko ereserki nazionalak? Adibidatzeko emango izkizut, gora eta gora, Eusko Gudariak, Gernikako Arbola, Ikusi Mendizaleak, Txoria Txori... Gora eta gora. Ba, izan da guztia eta, mila esker. Zorregatik.